Kaixo, Juanjo! Kaixo, egunon. Zer moduz? Oso, ondo. Jo, oso, hemen goiza pasartzen. Jo, eskerrik asko benetan etortzeagatik. Plazerra izan da. Juanjo, esan dezakegu idazlea zara eta euskararekin asko lotutako pertsona bat, ez? Bai, gaztetatik jardun naiz euskararen alorrean, bai irakasle, urte askotan, eta gero idatzi ere dut, eta bai, mundu horretakoa naiz. Esan dezakegu ez zenun filologia ikasi edo zer ikasi zenun. Bai, aurrena ikasi nuen irakasle, magisterio, garai hartako magisterio esaten zena. Eta lanean hasi nintzen, 20 urtekin, euskaraz lehenengo belaunaldietakoa ginen publikoan. Eta gero arratsaletan gauetan ikasi nuen filologia. Eta jarraitu nuen, eta doktoregoa ere egin nuen, eta hortik idazten aldi berean, eta horrexe. Esan dezakegu irakaskuntzan hasi zinenak lehen hezkuntzan hasi zinenez. Bai, hasi nintzen. Gaina, kasualitatea izan zen lehen urtea nik ikasitako gelan eman nuen txikita nire herrian, kasualitate bat izan zen eta atxetokatu zitzaidan. Eta oso esperientzia politia izan zen. Gero beste urte bete egin nuen Irungo ikastolan, gero publikoan ebilen nintzen, gero institutuan, beti giro horretan, ez? Euskaltzaina ere ez ezu izendapenen bat eman edo? Bai, Euskaltzainian urte askotan jardun nintzen literatura batzordean lanean. Eta hor euskaltzain orkazle edo izendatu ninduten, beste askorikin batera. Eta hortxe ibili izan naiz urte askotan, batez ere niretzat oso interesgarria izan zen literatura terminoen hiztegian parte hartzea. Hori izan zen oso aberasgarria. Eta gero zenbait jende ezagutzea, gaur egun gure artean ez daudenak, Mari Lekuona, Jana Etxelar, oso jende interesgarria zen, eta adiskidetasun bat sortu zen gure artean, da polita izan zen. Literaturarekin beti lotuta egon zera, ez? Bai, batez ere, gaztetan nire lotura izan zen asko kantuaren bidez. Kantua? Oso kantuzalea nintzen, eta nire lehen literaturarekiko, batez ere poesiarekiko lehen nola kontaktu indartsuak eta izan zen hartzer errezitatzen haitu, lete, garai hartan gazte-gazteak ziren, eta haiek haitzen dituen, edo Pako Ibainezen, edo Oskorri, bainikan Oskorri sortu gabe zegoen, baina Nacho de Feliperen Arestiren kantak, eta horrekin zaletu nintzen izugarri poesiarekin. Narratibarekin umetatik nengoen ez, baina poesiara irakurtzen nuen, baina hola hain halako indarrakin eta belaunaldi horrekin hasi nintzen, gozatzen asko. Zer bultzatu zintuen liburuak idaztera? Nik hasieran nire lanean erabiltzen dituen, literatura erabiltzen nuen, garai hartan material eskasia zegoen, eta sormenerako joera neukanez, sortu iten, sortzen nuen nire ikasleentzat, eta jolazteko. Gero, urte asko manitu nola, eta gero, kasualitatez, saritxo bat eman zidaten poesia lehiaketa batean,
eta liburutxo bat atera zan, eta gero hortik aurrera pixka bat animatu, lagun batzuek bultzatu, eskertu behar diet, lagun horiek nola bultzatu ninduten. Eta hasi zan, aurrentzako lehen liburu 36 urterekin atera nuen, pentsaba urte asko pasatu nituen, literaturarekin jolasia, jolasien da sufritzen askotan ere, hor ateratzen dira gauza asko, ideiak, sentipenak, zinak eta orduan hori ere bizitzen da literaturan ez bakarrik jolasa. Literatura orduak jolas bat izan daiteke. Bai, batez ere, literatura. Hori da, literatura da oso jolas serioa, niretzat. Alegia, umeek txikitan ikusten dituzu, 4, 5, 3 urtekin jolasten, serio jolasten dute. Eta literaturan ere serio jolasten duzu. Eta jolas batzuk, dituzte beren arriskuak, idazle asko bere buruaz beste egin dute, horrek esan nahi du oso sakonera joaten dela jolas hori. Beste idazle askok azaldu dute beren larritasun existentziala. Baina hala ere, badago zerbait tiratzen duna oso gogor, eta hortan jolasten jarraitzera ni behintzatola bizi izan dut ez mundu horretan. Eta azkenean zer da, jolasetik du, baina jolas seriotik, ez? Mundua, existentziare azkenean zer da, jolas bat. Unibertsitatean egon zera irakasle gisa. Zera dago izugarria hori bat, baina zek alde ikusiko zenukezu umeen irakaslea garai haietaz eta unibertsitatean irakaslea ez orain dela asko. Bueno, alde batetik belaunaldiak eta asko hori zalantzarik gabe. Baina umeekin jarraitu dute kontaktuan, beti eskoletara urtero 8-10 bizita egin ditut, urtero eskoletara, eta beti jarraitu dut eta gero lagun maisuekin ere bai, beren geratara eta joan naiz, ikerketak egitera eta horrela. Orduan kontaktu hori mantendu dut. Eta hor, esan behar dut, aldatu dira formak. Eta mobilak dira, kaseak dira, ikusentzunezkoak. Baina umearen izaera, nik guantxe bilobak ditut, oso txikiak, eta zer alde dago, benetan ez dago alako alderik, formatan asko aldatu da. Gero, lehen hezkuntzan lan egitetik, unibertsitatean lan egitera, baditu bere aldekoak eta kontrakoak ere bai. Aldekoak, bazuk lan espezializatu bat egin dezakezula unibertsitatean eta ikertu eta gai batzuk ahalik eta sakonen sartu eta txikiekin pixka bat gaia edo edukiaren aldetik hor mantendu behar duzu laburtasun horretan. Horrek ez du esan nahi sakonagoak ez direnik, baina gutxiago garatuak dira, ez? Baina aurrekin dago lotura emozional bat gazteekin sortzen ez dena. Sortzen da, batzutan, adiskidetasunak eta bat, baina horrekin etengabeko lotura emozional bat dago. Etengabeko, harreman bat. Azken batean zu aita edo amaren lekuara hartzen ari zara, haien bizitzan, ordu horietan. Eta orduan, badago alako aitatasun bat, sortzen da, horrekin, hori noski institutuan edo unibertsitatean hori ez dago. Eta horrek asko ematen du, pertsona izan. Orain, beste alde hori, lan espezializatu bat, lan intelektual garatu bat egiteko aukera asko zer handiagoa da noski unibertsitatean. Idazteko garaian, alegia, zertan kokatzen zera nagusiki. Idazteko garaian, pixka bat
gustatzen zait ez kokatzea, alegia ustea. Egia da, zera nik egin ditudan lan batzuk aldez aurretik oso planifikatuak izan ditudala. Lan batzuk asko planifikatu ditut eta egin ditut, oinarri batzuk hartu ditut, gaia dela, ahotsa dela, pertsonaiak direla, horiek. Baina beste askotan, eta nik uste gaina gehien hor gozatu dela, askotan irudi batetik edo esaldi batetik edo sentsazio batetik abiatu eta utzi abertzera ateratzen den. Eta hori da niretzako zera, idazteko magikoa, hori da. Hori asko gustatu izatzen. Naiz eta beste moduan ere egin ditudan gauzak. Bueno, joko, mila esker, etortzea bateko benetan. Mila esker zuri, elkarrizketa polito honengatik. Mila Diego, mucho más guben ikusi, Bai.